Epa hi, que dice mi puta peña, ni Jofe naiz ta hemen zuekin nago, hil, bizi, lio, challengea egiteko. Venga, ba. Joder, a ber, ba, liatuko nintzateke Kilikirekin, bizi Sararekin, ze egon naiz bastante berarekin rollo Bilbon ta hala, eta Benito hil, baina maite dut ere bai, Benito, no te rayes. Joder, a ver, fua, tu, no puede ser, eh. Claro, esan behar dut bai ala bai, ez? Ba, bizi Jangitzekin, ze berez Jangitzekin bizi naiz, osea, bizi naiz berarekin ja. Ta ondo, bizikidetza, kasi ez da agertzen etxetik, osea, que etorri gehiago, mese. Liatuko nintzateke Xabirekin, tipo oso atraktiboa delako, eta oso guapoa delako, jende guztiak esaten du. Eta hilko nuke Marcos, porque es un pesado a veces. Joder, claro, es que bakarrik ezagutzet ondo ondo Eneko, eta berarekin liatuko nintzateke tu. Tipo oso jatorra, guapoa, ederra, aparta. Gero, bizi Mirenekin, venga, gutxi ezagutze dudala, eta gero pues, hil Itziar. Baina ez da, osea, bakarrik da ezagutzen ez dudalako, Itziar. Ba. Hostias. Liatu Pascalekin, fino bat, Sararekin bizi, uste tipa super lasaia dela eta ondo eramango ginateke. Eta hilko nuke Julen, baina badakidalako pixka bat neurotikoa dela batzutan. Baina maite dut, lo amo. Ba, sabía que iba a caer Olaia, eh. Brabakin liatu, bai ala bai. Uste dela tipa es que, bueno, ya está, es que ez dago asko esan beharrik. Brabaren inguruan. Olaiakin bizi, eta es que, joe, Minet ere maite dut. Baina eske Olaia gehiago ezagutzen dut, eta ondo egongo legoke beraekin bizitzea. eta Minet barkatu, baina lehendakari bakarra ni naiz, osea que barkatu. Errazena, dudarik gabe. Nataliakin bizi, oso lagunak gealako, pues guai, bizikidetza ona gainera pisu ederra izango zen, fijo. Amaiakin liatu, ez dakit zerbait berezia dakalako, eta arreta hitz eta Peio barkatu, tokatu zaizu. Ez dut inor ezautzen. Barbara Goenagakin bizi, ez dakit zergatik, Leire Martinezekin liatu, naparra delako, gora Nafarroa, eta Iker barkatu, eta dauka humorea. Epa hi, eskerrik asko, eta barkatu, maite zaituztet, asakoa toda la peña, osea, ya está, ez gaizki hartu. Eta ja nere EP berria, bueno, gure EP berria kalean dago, Amorrua, entzun ezazu eta gozatu. Zure musika.